2002. urtean, Euskararen hiztegi teknologiko hau atera nuen. Orduan, elkartea sortu gabe geneukan. Hortik daukazuen beste liburu horretan, hemen baldin badaude 500 hitz, hor 1000 inguru daude. Hobetuago dago lana, eta bertako bitxikiri baino batu gehiago azalduko dizkizuet, denbora txiki tarte honetan. Batetik daukazue hor 9. Euskara nire ustez osaltzen duten 8 multzo. Gero, sakonago ikusi dezakezunak. Baina aditza, adizkiak eta aditzetara guztiak, jatorrizko hitzak, deituak, atzizkiak, aurrizkiak, artizkiak, galdegaiak, erantzungaiak, onomatopeiak, errepikatzen diren beste hitz asko eta beste batzuk hizperriak edota hitz berriak direnak. Gero hor dakazue hiztegi etimologikoen historiarako hasiera bat, horri gehitu behar zaio ahaztu ditudan batzuk. Hain zuzen ere, ez dut hemen aipatu Kapanagaren beste erro eta gara, eta ez da ere iparraldeko kantari izan dakoa. Bestela, euskaraz dinot, euskaraz. Niretzat oso importantea bai da, euskaraz egiten den lana, bereiztu egin behar da, erdaraz egiten denetik. Ze erdaraz egiten badugu, erdara horren eraginaz ere itzultzen ditugu edo ematen dizkiegu erantzunak euskarazko jatorrizko hitzei. Hala ere, harremanak daude egindako lan guztietan bai. Eta adibide bezala atara dudan ondorio bat. A eta Z-aren artean aurkitzen dira denok erabiltzen ditugun hitz guztiak. Euskaraz badaukagu horixe bera oso ondo azaltzen duen hitz bat. Azken. A lehenengoa. Z azkena. Baina hizkuntza osoari A eta Z-aren artean dauden hitz guztiei kentzen diegunean ezer gabe gelditzen gara. Hau da, hizkuntzari gabe gelditzen gara. Hau niretzat deskubrimendu bat izan da. Horrek batetik eramaten gaitu jatorrira. Hain zuzen ere, segurazki, eskuz oraindik ere, eskueraz eta komunikatzen ginen garaira. Baina nola evoluzioa, garapena, borobiladan, berriro joko dugu hitzik gabeko egoera horretara. Zeren bestetik ikusi bai dut ere, aditz guztiak mugitu egiten direla denbora hortzondo da espazio horretan. Hau importantea da, zeren eta horrek esan nahi du, 3. dimentsioa edo 3. izaira. 3. dimentsioa. 4. gaude edo 4. sartu da ja lurra. Batzuentzat behintzat. Eta horrek suposatuko luke euskara bera gainditzea. Naiz eta oraindik euskarari ere geratzen zaizkio edo oraindik badaude 4. horretarako hitzak izan daitezkenak. Eta horiek dituzue hemen bukaeran. Nire ustez, etorkizuna orain zenez, hor laburbiltzen da bizitza bera. Eta hor bizitza bera laburbiltzen dela hor, hala ere, adurra argia argitzu, 25. hortan daukazue, hitz guzti hauek eta agian beste batzuk gehiago ere balio izango zaizkigu, nire ustez jadanik sartuta gauden 4. dimentsio horretarako. Non espaziorik eta denborarik ez dagoen. Horregatik aipatzen du lehenago, euskara polita izan da iraun duen bitartean. Honek pentsatzeko ematen du, agian batzuei ere negarre egiteko ere emango die, baina norabide horretan gaude
bideratuta. Zeren nire kasuan ja, behintzat 50 urte dira, hizkuntzaren aldeko lanean, agian gehiago, Euskaraldian gaude eguneroko tasunean, zuetariko segurazki gehienok ere bai, eta eman duguna, eman dugu. Eta noizbait gertatzen dira aldaketa. Aldaketa hori ja nire ustez etorri da, eta nola denbora gutxi ote dagoen, baina esango nizueke adibidez. Enbido, lehen aipatu da hemen, musean, nik ez dakit musean jolasten, baina gogoratzen du etxeko erdaraz, zadupen, enbido hitza entzun nuela, eta baita 10eko, eta baita besteren bat. Bueno, enbido, egin behar dut, egin behar dut, bertati datorre da. Beraz bai animatzen zaituzte, patzik eta aipatzen duten bezala, eguneroko etimologian ibiltzeko, eguneroko jatorrian jarraitzeko, zen eta gero ja sartzen bai gara hizkuntzaren filosofia, edo hizkuntzaren jakintza zaletasunean. Norbaitek esan du, zelan ezin dugu hitz berriak asmatu, bai filosofia, jakintza zaletasuna. Eta horrela, bestetik ere gauza bat importantea. Bertsoak egiten dituena, bertsolaria da. Beraz, guk hizkuntza oso polita egiten dugunez, hizkuntzalaria gara. Eta hau esaten dizuet, hemen aipatzen bai dira, ez da egin zenbat titulo daukaten pertsonak, eta ez da egin non ikasitakoak, ni kaleko Euskal Unibertsitatean nago matrikulatuta eta espero dut bizitza oso horretan jarraitzea. Zeren kaleak berak ematen dit ere oraindik, guzti honen berri emateko. Eta, bestetik ere esatea, 61 teoria jadanik daudela Euskararen jatorriari buruz. Orduan, horiek ere banan-banan zehaztea tokatzen zaigula, elkarte bezala eta oraindik egin gabeko lana daukagu. Adibidez, buruzaski, Indiako hizkuntza bat. Horrekin harremandu gaituzte, aipatu behar dugu. Horrela, 61 kontatu ditu dela. Beraz, hemen denok, arrazoia eta denok egiaren zati bat daukagunez, espere dugu norabide berean jarraitzea. Eta lehen aipatu dut bertatik, euskara bera, hitza bera, aztertzeko, euskera, eta nik urrengo biltzar bat konbokatuko nuke bereziki horretarako. Zeren ez lau bost bakarri bezegetan lehen, goitzen esan dudan bezala, 72 hitz ezberdin daukat jasota, euskara esateko edo idazteko. Eta planteatzen dudana da horretako batek esan nahi harki behar duela, eta alderantziz horretako bat izan behar dela jatorrizkoa, eta horrek esan nahi harki behar duela. Orduan jakingo dugu, agian hau behin baino gehiagotan entzun didazue, orduan jakingo dugu sakonki, nire ez bai dakigu, zer den euskalduna izatea. Eta, segurazki ja 10 minutu horiek pasatu dira. Beste gauzatxo bat, eskua. Ikusi dut nonbait, hau da erpurua, eta txikiaren arteko espaziori xe deitzen zaiola. Neurri horri, oso gauza polita da, orduan, hortik zehaztu, eta ez, neurtu. Neurria ere eskuarekin, oraindik hitzik ez geneukan hizkuntza elkar ulertzeko zeratik egindakoa dela. Eta, gero bestetik bai aipatzea, 2 motatako hitzak aurkitzen ditu dela euskaran behintzat. Ekintzara sortuak direnak, edo ekintzatik sortuak direnak, hau da aditzak. Aditzak beti igidura edo mugimendu azaltzen duela, eta gero aparte nolabaiteko geldoak edo geldiak diren gainerako hitzak. Bata ez dago besterik gabe, eta beste bat ez dago bata barik. Beraz denak biak dira, modu biak direla elkartu beharrekoak. Eta eskerrik asko entzutagatik.